aniztasuna da gure herriaren altxorrik handienetako bat. Horregatik, Urretxuk elkarbizitza, errespetua eta komunitatea ospatzeko gune hau sortu du. Ekitaldi honen helburu nagusia, Urretxun elkarrekin bizi diren aniztasun guztien ospakizuna da. Hau da, guztiok ordezkatzen ditugun aniztasunak herriaren aberastasun gisa ulertu eta aitortzea. Gainera, elkar ezagutzeko eta aurreiritziek sortzen dituzten hesiak gainditzeko aukera paregabea ere bada. Jai honen bidez, Urretxuko udalak aniztasun eta bizikidetza maila ezagutzera eman nahi du. Urte osoan zehar isilan lanean aritzen diren hainbat kolektibo eta elkartek osatzen dute maila. Bertan antolatzen dira maiatzaren 30ekoa bezalako jaiak, baina baita bizikidetza eta aniztasuna sustatzeko lanketa sakonagoak ere. Aniztasun eta bizikidetza mailaren ekimenez, jaiaren aurreko asteetan altxor kutxa bat irudikatzen duen metalezko mural bat margotu da. Jaiaren egunean bertan, pertsona bakoitzaren aniztasuna irudikatzen duten imanak sortu eta muralean itsatsiko ditugu. Horrela, jaia amaitzean, anistasunez beteriko altxor bat osatu dugu. Urretxuko komunitatearen aberastasuna eta aniztasuna sinbolizatuz. Para nosotros, Bolo Senegal, este día es un día muy especial, porque es un día para la integración, es un día multicultural para conocernos, para conocer la cultura, la gastronomía senegalesa y también todo un poquito más para mezclar con gente y conocer otra cultura, sobre todo la cultura vasca, la cultura de otros países y todo esto. Niretzat eguna oso garrantzitsua da. Eta da pizka prozesu baten bukaera ez hasiera baita ere izan dezakegu. Daramatzagu aste asko biltzen eta proiektuari forma ematen eta azkenean bukatzen dugu festa honekin. Es una manera de juntar con la gente del pueblo que estamos aquí en Urretxu. Cada vez que participo estoy súper contento porque está creciendo cada vez más. La gastronomía es una manera de juntar. Estamos muy agradecidos de que se organicen este tipo de eventos y poder compartir experiencias con tantas personas comprometidas con la igualdad y la convivencia. Aspaze Gipuzkoantzat oso garrantzitsua da benetan parte hartzea ekitaldi honetan. Benetan guk eitzen duen lana jendeak ikustia, komunitatean eta parte hartzea. Eta azkenean erakusten digu herri honetan dagoen aniztasuna, momentu honetan gure herrialdeak oso anitzak direlako, eta baita espazio bat elkarbizitza hori sustatzeko eta elkarrekin egoteko. Anistasun jaia niretzat ez da soilik festa bat eta jazta. Besteen kultura ezagutzea eta gurea konpartitzea da, eta gure artean ondo eramatea, jakitea. La idea de participar en la fiesta es participar y conocer y acercar a la gente para que conozcan también nuestra costumbre y disfrutan de la gastronomía de cada país. Nosotros participamos en un puesto gastronómico, interactuar con el resto de diversidades, tanto culturales como de diversidad funcional, asociaciones varias, para nosotros es algo muy importante. Da egun bat oso polita iruditzen zaidana, urtero etortzen gara, daramazkigu pila urte etortzen, eta oso polita iruditzen zait, azkenik herria kultura eta aniztasun ezberdineko pertsonek sortzen dut, eta gaur beraiek eukitza aukera ere, beraien kultura eta beraien desberdintasun horiek, danon artean konpartitzeko kriston polita iruditzen zait, eta gaina guretzako tailerrak, dantzak, janari ezberdina, ezin hobea gaurko eguna. Guretzat aniztasun jaia oso garrantzitsua da, gurekin dauden nerabentzat oso garrantzitsua da baita parte hartzea eta behaiek talde baten parte sentitzea. Y bueno, al final, aunque les cuesta, hay que motivarles, cuando están disfrutan.
y se sienten vistos, se sienten parte de la comunidad, parte de lo que se hace, ¿no? de la fiesta. Ellos son protagonistas también. Bueno, guk egia esan, hasieratik etorri gea, nik uste lehenengo ekitaldiatik etorri gehala, eta batez ere, nik uste gure herriak ere, geroztetan hitzago diala, eta ikusten dela ere, holako jaiak gerozta garrantzitsu diala, eta guk gure aletxoa jartzen dugu, eta gero gaina asko gustatzaigu jatea, beraz, guretzako plazer egun honetan parte hartzea. Eta niretzat izugarrizko plazer bada horrelako espazio bat herrian izatea, jendea elkar ezagutzeko aukera izatea, eta pixka desberdina dan horri beldurrak kentzea, eta horrek erakusten diguna da hori elkarrekin egoteko aukerak dauzkagula. Y para mí también llevo muchos años participando y ha sido un placer, una riqueza enorme, como dice nuestro lema, la diversidad es nuestro tesoro, y este espacio para mí, desde que estamos participando, realmente es un tesoro.